Skifaia gazteko flaiak lehen urtekoari jarraituz, aurten bai inauteriak ospatzea erabaki dugu gure modura. Pirataen mugimenduak beti inauteriak ospatzen saiatu izan da tola, India saiakuntza batzuk, eta ondo, lehen urtean ikusen duen Skifaiak aukera bat gazteok elkartzeko, eta orduan erabaki genuen galtzagorrez mozorratzea denok, eta egun guztiko egitarau bat antolatu genuen, mozorra prestatu genuen elkarrekin, koreografia batzuk ikasi dituen, elkarrekin bazkatu genuen, eta gero nezta oso gura ditxarra egin zuen, gurarekin aurrean jarraitu, eta bezarretik juginan guztasuna zabaltzen, dantza egiten, eta jendea zirikatzen saiatzen galtzagorri ginelako. Lehen urteko gai izan zen galtzagorri, denok ginen gorriz eta lehen nuen esan bi urria ginela, langileak ere bai, jendea xixatu, eta urten berriz gure gaia da superheroiak. Atera barruan duzun superheroia, eta bere jantziaren ideia da urdinez jutea, kolore bat aukeratu genuen, kanpoan guazenean blokean bezala ikusteko, dena batera kolore bat ez goazela eta urdin ez goazela, eta superheroi urdin bat. Bakoitzak bere amorru bat eratzeko gai baten inguruan, balin baduka gai batekin amorru bat, hori salbatzeko, hori konpontzeko superheroia irudika bezala, eta hori da ideia. Humorearekin hartuz, baina azkenean borrokan gaudela irudikatzeko. Aldarrik ematen egiteko. Eskobila batetik hasitara zure tresna izan daitekela, edo ezakit, sare bat, edo bakoitzaren irudimena hori. Ezan un gehiago txinai, azkenean gaztea gara eta irudimena gatago, eta bakoitzari okurretzen zaionarekin lehin bizala eduna. Gitaraua izango da arratsaldeko 5etan elkartuko da Ilunki elkartean. Arratsaldez egin dugu pixat luzera gehiago emateko, gau ez hasteko, gero mutxa geratuko zego bestela. Eta bertan musika jarriko dugu, musika normala, DJ-en bat edo DJ kuriosoren bat edo da. Eta bertan gero koreografia bat antolatu duen jendea dago lantalde bat koreografia bat egiten ari dena, gero guri irakusteko eta dena batera dantzatzeko, eta merendolatxo bat egin dugu bitartean, afal orduan edo afaria eta merina egiteko, batera eta afari merina egiteko, eta hoxe. Eta gero denok elkarrekin Labizarrera jungo da, taberna piratetatik poteo egitea, eta koreografia ikasi dugula demostratzea donostiarra guztiek. Nahi dugu esan Donostiko gazte guztiei animatzeko oso ondo pasako dugula, eta azkenean parranda egiteko deialdia dela eta animatzeko. Eta beste dozin ere gazte zenari ere guztiz irekia izango dela, eta helburu nagusia ondo pasatzea dela, eta Donostiar guztiak gonbidatuta, kanpokoak ere.